Katu balasai garaje alboan, buztana altxatuz miauka, kamioi handi bat heldu zenean, burrun badan balazaka. Ni hasi nintzen musika eskolan, pentagramak ikasten, eta horrei gauzak, eta gero egun batean deskubritu nuen trikitixa, eta hasi nintzen trikitixa jotzen. Hasi nintzen trikitixa jotzen, horrela. Mekanikoan logalertzen da, garagardoen katua, haize tristea, langilearen atxeden aldi ukatua. Momentu batean aspertu egin nintzen hori egitea, gustatzen zitzaidan musikari izatea, eta momentu batean 14 urtekin esan hauen baina jotzea dago guai eta divertitzen dau jotzeak. Ni dauzkat gauza pila bat kontatzeko eta zergaitik ez dut kontatuko ni daukatena esateko eta egin nik nire musika. Niretzat hori dela klabea, nire musikari izatetik sortzera eraman ninduena. Kontatzeko daukadan eta zergaitik ez mundua aldatzeko daukadan aletxo horiek zergaitik ez musikarekin egin, ez? Nik sinesten dut musikak mundua aldatu alduela. Nik eskapatu naiz, zuen kamioiak zeuek altxatu, nikatu bat baizikena. Askotan klasean jartzen diogu musika eta hori, baina hor zuzenean entzutea ikustea nola egiten duten, edo zer sortzen den hor momentu horretan, hori guri irakasle askotan hori zeinezkoa dugu. Orduan nik uste beraientzako ere izan dela esperientzia oso berezia. Eta ez dutela ahaztuko, sortu dena izan da oso berezia. Madarikatua, bilakatu. Pistola bana atera eta sakatu dute katua, tiro artean iesidoa, lasai zegoen katua harrapatu ez. Eske kantatzeak dauka zerbait hain intimotik, ezta, eta hain biluztetik, eta hain norbera den bezala erakustetik, batzutan zaila egiten zaigula erakustea norbera den bezala, eta plazara ateratzea dela gauzak ondo egitea, eta inondik inora. Ez musikari izateak ez dauka ezer perfektua izatetik, inondik inora da norberak esateko daukan hori esatetik. Eta gara, kolore desberdinetakoak eta anitzak eta bakoitzak dauka bere inquietudeak, bere kezkak, bere nahiak, bere desirak eta bere burrukak. Katuen gauzak! Katuen gauzak ere bilaka, daitezke komplikatuak. Laxedakatua, nazkatu, desagertu. Transmititzen zitzaigun poza eta gustora gauden. Ni beti izan dut gustoko musika eta orain segurago nago egin nahi dudala batxi artistikoa eta ere beste instrumentu batzuk jotzea, adibidez ukelelea. Eta madarik